Bazeunden Kansaseko zelai zabal baten erdian, etxe bat non 3 pertsona bizi ziren, Henry eta Dorothy. Zikloi bat zetorren, eta etxea eraman zuen Dorothy eta txotxo txakurrarekin barruan. Non nago? Kansasera itzuli nahi dut. Utzi Dorothy Esmeraldaren hirira joaten. Bidean lagun batzuk egin zituen. Hortuko dute Dorothy eta bere lagunek beraien desirak? Zer gertatuko ote da mendebaldeko zorniarekin? Zein izango da Esmeralda hiriko nagusi berria? Itzuliko ote da Dorothy Kansasera.